eskerrak eman, hemen, zuzendariei, hemen egoteko aukera emateagatik. Ze hemen zuekin ikasteko aukera izatea placer bada, eta gainera nire gaixa baldin bada, orduan eta hobeto, pasioa transmititu gura. Bueno, gaur goizian bizkarran arazotxo bat eukidot eta espero dut, eserita eta zutik ibiliko naz. Nire diapositibek ez daukie testu asko, abiso, Baina, plea lantzera goiez, orduan, batzuk, egongo zarie, ja esaten, gazpleaz, ja ikusten dut esku bat, gazpleaz onaino, orduan, lehenengo galdera da, zuetako zeinek indau pleari buruzko ikastarotxo hitzaldi bat, zeinek indau? Zenbat esku? Gutxi, ez? Bueno, hobeto, ez, baina, kontua da plea badatorrela hainbat urte dabil ja pixkat danon ahotan, ez? Eta galdera, nire galdera eta itziarren galdera izango zen, plea berriz? Bai, plea berriz, azkenian, lantzen joango garen moduan, plea bada kontzeptu bat gaitasun digitala garatzen laguntzen dauena. Eta etengabe garatu behar duguna eta elikatu behar duguna, ez? Orduan, horregatik, ez? Berriro plea eta hemen gauz, horri buruz hitz egiteko. Baina zer egingo dugu? Ni saiatuko naz, ni asko mugitu izarren, zuek pixkat martxan jartzen, bale? Ez, iratzen listoia oso altu dau, eta, saiatuko naz behintzat, zure apurtxo bat behintzat hartzen martxa joera hori. Nere asmoa da eitzen ikastia. Nik uste dut dano dakigu edo behintzat danok ados egongo gare, pixkat eitzen dugunean orduan txe ikasten dugula, ez? Orduan martxan jartzia nahi dutzuet, pixkat. Zela, lehengo eingotzuetena da oinarri moduan, azalpentso bat eman, saiatuko naz laburra izatez, iratzek hartu ditxun ere minutu batzuk, orduan ez dut nahi hemen egotia iruterdiak arte, orduan, saiatuko naz pixkat azkarrau juten. Gero, praktika egingo dugu, nik uste dute izango dela saioaren atal handixena, eta gero, amaitzeko, hausnarketatxo bat ingo dugu, 3 ideia, 3 ideiatxo. Ez dut nahi hemen kriston bombardea, informazio bombardea emutia, orduan 3 ideiatxo, eta noski, txiokatu, ez dakit hemen Twitter zenba daukotzu, Twitter kontua. Atzo, behintzat nik txiuak eta, ez dut asko idatzi, gehiago bentzuten da, baina, ikusti dut ez dau mogimendu askoik, ez? Orduan, hemendik txoritoki ontatik, berriro dei bat, ez? Txiuak eta botatzeko, azkenean kanpuan etorri estan jendiak be, igual, interesa auki aldauelako, eta pixkatu, hemen gertatzen dana mundura zabaltzeko, ez? Eta gero, txio digital analogiko iratzek proposatu dauen erramintxakin be, ibiliko gare, orduan. Egongo da zati bat, erramintxa hori erabiltzeko, idazteko, baina bestela be, edozein momentudan, edozein purutazio, edozein galdera, bertan idatzi aldozue eta saio amaieran jasoko dugu eta pixkat horri buruz hitz egiteko. Orduan, hasi baino lehen, badakit, atzo Maitek gaixa pixkat sartu zauela eta hasi zara pixkat definitzen, ez? Baina, hori alde batera utzita, niri gustatuko litzakit zuek itxia oin 3 minutu, 5 minutu asko jota, bakoitzak beria, ez da binakaitzeko gauza bat, definitzia. Zuretzat, zer da plea? Orduan, hartuko itxugu 3 minutu, jarriko dut iratzek jarri dauen zera, nundau, hemen, the countdown, is the final countdown, eta, zen jartzen dago iratzek? Bai. Vale. 3 minututan,
definitu zuen kuadernotxoan edo zer da plea, bale? Bueno, orduan, egingo duguna da, definizio hori bukararako gorde, bai? Ez aldatu, itxi bere horretan, eta gero emungotza buelta bat, espero. Orduan, azalpenan atala. Hartuko ditugu ez, azalpenak ditu 3 atal, bale? 3 azalpentxo. Bata, zer egin behar dugu plea garatzeko, bai? Beste bat, zer egiten dugu plean, eta zer da plea. Orduan, definizio hori amaieran berriro berregituratzea espero dut. Zer behar dugu plea garatzeko? Normalean hasten gara definizioakin, baina buelta bat eman behar dutzat bestela. Nire ustez, hau da, nire tesian garatzen ari nazen alor bat, eta ez bazazea doz, edozin momentutan, altzao eskua, komenta, sentiru libre nahi mozteko, bai? Orduan, nik ikusten dutena da, plea garatzeko lau alor edo eremu garatu behar ditugula. Orduan, alde batetik ditugu gaitasunak. Egisa da, eta hori da, evidentia destakendola zena, begibistakoa da, gaitasun digitala garatuta auki behar dugula plea garatzeko, edo plea garatzean gaitasun digitala garatzen dugula. Piskat, bi noranzkotan gertatzen den gauza bada. Gaitasun digitala ez bakarrik erramintxak erabiltzea, informazioa, komunikazioa, atzo komentau ziren, maite komentau zituen alor guztixak. Baina, pleak ez dau
digitala bakarrik bere gain hartzen. Pleak eskatzen duzku beste gaitasun bat bebai garatzia. Eta zer da? Ikasteko gaitasuna. Azkenian plean, ikusiko dugu poliki-poliki, baina plean itzen duguna da ikasi. Ez informatu, komunikatu hori da nire baina ikasi egiten dugu. Orduan, ikasteko gaitasuna beharrezkoa da pleari etekina ataratzeko. Aurre egingo dugu. Gaitasunak eta bigarren alorra da, nire ustez, jarrerak. Iratxerekin landu ditugu bai olako sinesmenak eta jarrerak urten die, baina, bueno, hemen aipatutan eusan. Eta alde batetik, uste dut oso garrantzitsua dela plea garatzeko, aldaketen aurrean jarrera baikorra izatea. Zergatik aldaketen aurrean jarrera baikorra. Azken finean, bizigaren gizartea oso azkar aldatzen doie. Eta erabiltzen ditugun erramintxak eta ikasten dugun modua eta gauza asko, erabat aldatzen dira. Atzo komentatzen zen, Naroa uste osala bere izena, ez dakit nor da. Baina komentatzen zen, oindala 4 urte bukatu nuen karrera eta hori sentitzen dut, hori da plearen barruan lantzen den gauza bat, ez? Edo eukibiko ginuken gauza bat. Aldaketen aurrean jarrera baikorra. Behintzat, gai izango naz, poliki-poliki, garatuko ditut estrategiak aldatzen eta hobetzen joateko. Eta etengabe ikasten jarraitzeko motivazioa horrekin lotuta dau. Jarrera baikorra eta motivazioa, ez da goza bera, nire ustez, jarrera baikorra eukizeike, baina motibota egoteko beste zerbait behar da. Orduan, hori, plea garatzeko ezinbestekoa da. Euki behar dugu motivazioa intrinsekua, ze kanpo motivazioa oso ondo dau, diruz laguntzen botzue, motibota egongo zare, edo eskatzen botzue, motibota egongo zare, baina motivazio ona benetan barrukoa da. Eta hori da, plea garatzeko oso puntu garrantzitsua. Hau da, baliabide natala izango da, lauretatik, pixkat ezagunena, ez? Plea garatzeko, erramintxak ezagutu behar ditut. Eta maneiatzen jakin behar ditut. Behar dugu, baliabide teknologikoak behar ditugu gure plea garatzeko, ikasteko oso erabilgarriak dielako gaur egun, sarean kriston informazioa doelako, nahiz eta jakin informazioa eta jakintza ez dela berdina. Baina, horraino uste dut danok heltzen garela. Hemen baldin bagaz behintzat horrekiko jarrera badaukogu. Orduan, baliabide teknologikoak ondo dauz, web 2.0 erramintxak. Baina, egisa da azken aldizan, plea batez be irudikatzen dugunean, itzen duguna da baliabide teknologikoak jarri. Eta nire ustez, plea baldin bada ikasteko modu bat, edo bentsat hori irudikatzeko modu bat, baliabide ez teknologikoak be, plean barruan sartu biko lirakez. Nik pila bat ikasten dut nire familiaren gandik, nire lagunekin eta nire mutilakin pila bat be bai. Orduan, baliabide ez teknologiko horrek edo liburutegi bat, ojo, kuidau, existitzen diela, ez? Askotan Wikipediara goiez, ez dakiz zer, baina, hor daz. Eta baliabide teknologikoak be, euren garrantzisa daukietan. Nik hemendik, pixkat hori azpimarratu nahiko neuke. Eta azkenengo atala, izango litzateke ikuspegia, edo hezkuntzaren ikuspegia. Azkenean, lehengo iratxekin behurten da konstruktibismo apur bat, eta nik uste dut plea garatzeko, edo ondo garatzeko, edo probetxu bat aratzeko, edo pixkat oso, ez dakit nola esan, bere pisu guztiarekin aprobetxatzeko, ondo ulertu behar ditugula, konstruktibismoa guk eraikitzen dugulako gure jakintza, ikasliek be bai, baina, pixkat irakasleen puntutik hariko naz momentu honetan. Eta gero, konektibismoa. Zeinek ezagutzen dago konektibismoa hemen? Inok? Josunek, bai. Ez? Bueno, ez luzatzeko pixkat azalduko tzuet, bi minututan. Konektibismoa da, hezkuntza teoria bat, pixkat gure dauena erantzutia gaur egungo egoera edo gizarte digitalari, ez? Eta George Siemensek, 2010 inguruan proposatu zauen, artikulu baten, eta esaten dauena da, ikastia gaur egun aldatu indala. Osa, ja ez dala informazioa, da oso evidentzia da, ez dala informazioa eukitzia, jakintza hemen barruan eukitzia, baizik eta gai izatia
konexioak itxeko, bai informazioaren artean, bai pertsonen artean, eta konexio horrek benetan die ikasten laguntzen duzkuenak, gutxi gora bera. Hola, simple esan da, bai. Orduan, bueno, memoria jartzen dago pixkat kolokan, zertarako behar ditugu datuak gogoraztia, klik baten baldin baduzko datu guztiak, pixkat hortik doi, ez? Orduan, plea ondo garatzeko, ulertu behar dugu alde batetik guk eraikitzen dugula gure jakintza, pertsonekin, erramintzekin, liburuekin, baliabideekin, eta bestalde ulertu behar dugu hor ikasti azkenian dela konexioak itxia. Eta konexio horrek itxen dugunean, sortzen dela benetako ikaskuntza. Hori oso, ez dakit, nire ustez oso findu beharreko gauza bada, ondo ulertu behar da, baina nik uste dut oso interesgarria dela. Eta gero, pleak bebai, itxen dagoena da, nire ustez, jarri pixkat indarra emun edo azpimarratu, hezkuntza ez formala eta informalak daukun garrantzisa, daukien garrantzisa, ez? Azkenean, formalian ikasten duguna, karrera baten, master baten, eskolan ikasten duguna ondo dau, baina hortik kanpo jendearekin komunikatzen eta konexio horrietan ikasten duguna oso baliagarria da. Eta pleak hori pixkat begibistan izten duzku, ez? Orduan, nik uste dut, hau da, nire ustia totalmente, eta nik uste dut, hori garatzeko beti zentratzen garela baliabideetan, baina pentsatzen badugu plea dela ikasteko erramintza bat edo ikaskuntzaren ikuspegi bat, zabaldu egin behar dugu, eta 3 gauza horrek kontuan hartu. Orduan, hau da noi eukiko zue gero Josi jarriko da, orduan lasai ibili. Bale, horraino zer behar dugun, baina, zer eitzen dugu plean, zer eitzen dugu? Nik eta behin, plean informatu egiten gara, informazioa jasotzen dugu. Hor jarri ditut egunkari batzuk, egunkarixak be plean parte izan daitezkelako. Nik ez dute egunkarixa erosten, baina igual zuetako batzuk bai. Eta hori nire ustez be, plean parte da. Komunikatu itzen gare, plean. Adibidez, sare sozialak erabiltzen ditugunean, nik adibidez Josikin, egunero ez gara biltzen, baina sarian egunero gauz, ez, konektauta. Eta komunikazio horretan asko ikasten dugu. Eta adibidez, Twitter horretarako erraminta oso potentia da. Arazoa konpontzen ditugu. Nola da hori? Gure plearen elementuak erabilita, nik uste dut arazoa konpontzeko gai izaten garela. Adibide tonto bat jarriko zuen. Aurreko baten, kuadriakoekin kafetxo bat hartzen, sortu zen Hego Afrikako hiriburua zein zen galdera, ez? Eta nik, Johannesburgo, ez? Eta Johannesburgo, seguro, ez, bastak izan. Atara ginen Wikipedia, eta horri esker nidakit Hego Afrikak daukola 3 hiriburu. Bata administratiboa, bestia legala eta bestia ez dago gogoratzen. Orduan, adibide tonto bada, baina gisa da, bizitzako momentu batzutan, teknologiare esker edo beste informazio iturri batzuei esker, arazo batzuk edo behintzat egoera batzuen aurrian irtenbidea topau aldogula. Eta hori, errealitate bada, gaur egun, zorionez. Zer eitzen dugu bebai? Eitzen dugu sortu. Eta hau da, kriston aldaketa egon da hemen. Oin eskare ez dugu itzen bakarrik kontsumitu. Sortu egiten dugu, ekoizlia gare, ez? Prosumer erdera esaten da moduan. Orduan, sorrera honek emuten duzku gure jakintza areagotzeko edo handitzeko estrategia edo baliabideak. Ez dakit entzungo zuen, baina nire ustez, oindala gutxi entzun hauen, baina oso interesgarria da, learning by teaching. Eta nik uste dut hori, irakasle ibilizarienok sentiruko zinutela. Zuek jartzesarienean gai bati buruz ikertzen eta pixkat ikasle gauzak bilatzen eta konexioak itzen eta hori, batean esatuzu, ostras, honi buruz ikasi dut, ez? Orduan, sorkuntza lanak be, badia ikasteko baliabide bat. Eta gero identitatea sortzen dugu. Gure plean, komunikatzen garenean, sarian batez be, zeharka, identitatea sortzen dugu.
profil bat daukagunean, edo zerbait esaten dugunean, komentario bat itzen dugunean, guri buruz irudi bat ematen ari gara. Eta gainera ez gu bakarrik, besteok be, guri buruz esaten daubiena, gure identitatea sortzean prozesua da. Orduan, nahi eta nahi ez, identitate digitala badaukogu, kalian identitate bat daukogu moduan. Ze bizitza digitala, bizitza erreala da. Lehen zan, bizitza digitala, bizitza analogikoa ez, baina oin dana bat da. Lehen abatarrak erabiltzen ziren, ez? Nik bentsat ez nagoen jartzen, edo ez izenak, ez, garai baten. Eta oin ez, oin interneten zure argazkia jartzen dozu, zure izena, eta identifikatu itxezare, orduan identitatea sortzen du. Orduan, hemen, dutena pixkat da, hau ideia batzuk, ez dana, baina, ideia batzuk hartu dutzat David Alvarezi. David Alvarez, ez dakit ezagutuko dozuen, Lisai da Twitterren eta sarian, oso pertsona potentia da, oso pertsona jatorra gainera, granaino, eta berai hartu dutzat ideia batzuk. Azkenean, hemen gure izan dut pixkat ditxko mereduarekin korrelazio bat itxia, ez? Informatu itxen gara, komunikatu itxen gara, arazoak konpontzen ditugu, sortu, edukia sortzen dugu, eta identitatea sortu edo eraiki egiten dugu, ez? Eta, nik uste dut pixkat korrelazioa zuzena dala, ez? Ditxko mereduarekin. Eta horregatik, badaz beste eredu batzuk, eta nik uste dut aztertzekoa diela, baina, egisa da, honek emuten dozkula ikuspegi bat, nahiko argisa, ez? Pleari dagokizonez. Eta azkenian, zer itzen dugu? Ikasi, da? Ikasteko estrategia bat, ikasteko ikuspegi bat, ez? Eta hortara doie, pixkat, urrengo, eta laester bukatzen dut, Orduan, ze arraio da plea, ez? Nik uste nagoen erramintza multzo bazala edo pixkat zer da? Hemen aipatu behar dutzu, Jordi Adel eta Linda Castañeda, die, Valentziako eta Murtziako Unibertsitateko bi irakasle, eta, egisa da, plearen kontzeptua, 2004 inguruan uste dute agertu zala, eta zan kontzeptu teknologiko bat. Zan kontzeptu puramente teknologiko. Baina, poliki-poliki, joan da aurrera, eta ikuspegia bihurtu da teknopedagogikoa. Eta da pixkat, iratxek azaldu ditxun gauzekin lotura itxen dauen ikuspegia edo. Eta eurek, erderaz dago, baina, euskeratu dut, espero dut ondo egotia, josi. Pertsona bakoitzak ikasteko sarritan erabiltzen dituen tresna, informazio iturri, konexio eta jarduera multzoa. Hori da eurak esaten dagoena. Eta nik uste dut, literaturan behintzat bihurtu da pixkat erreferente definizio hau. Hemen nik bi gauza azpimarratu nahi ditut. Alde batetik, bakoitzak. Orduan, gauza pertsonala da ez, personal, esaten da, ja gehiago izenak esaten dago personal, baina pertsonala izatiak, nik uste dut, merezi dauela pixkat gogo eta itxia. Orduan, itxen dugunean, gero ingo dugu, ariketia, baina gure pleari buruz hausnertzen dugunean, pentsatu behar dugu, guria dala. Eta ondokuak, eta nik ez dugula ple berdin aukiko. Ez dugulako berdin ikasten, eta ez dugulako baliabide berdinak erabiltzen. Baina hori ez da txarra, ez da ez obia, ez txarraua. Osa, da niria eta nikola ikasten dut, ez? Eta gero ikasteko, hori da azpimarratu behar dana, kontzeptu honetan. Ikaskuntzaren ikuspegioa dela, bagabiz pixkat errepikatzen, bai? Eta azkenik, pixkat hau, eta nik hau, pixkat, egin behar dut azpimarratu, ez? Beti tresnetan zentratzen gara, ez? Baina hemen, zean definizioan, agertzen die tresnak, agertzen die informazio iturriak, agertzen die konexioak, hau izan daiteke pertsonekin, bai? Eta jarduerak. Orduan, ez da bakarrik tresnak. Askotan, tresnaz betetzen dugu gure plea, baina utxik da. Ez badugu tresna horiekin konexiorik eitzen. Ez badugu tresna horiekin jarduera ikitzen. Ez dauka zentzurik. Bai, ulertzen da? Bai. Orduan, oraino nire txapa, pixkat, indotena da lapurtu. Orduan, hasieran,
idatzi dugu, ezta? Zer da zuretzat plea? Orduan, esan dugun guztiarekin, pixkat nahi dut zuek 2 minutu, 3 minutu hartzia, eta berdefinitzia, behintzat esposue hemen esandakua islatu. Orduan, hartu 3 minutu edo, bai? Edo 2, igual nahikoa da. Bueno, orduan, norbaitek aldatu dau bere definizioa? Nork aldatu dau bere definizioa? Piskat. Piskat, sikiera. Ez duzu aldatu? Hori seinale txarra da, Hori basekitzuen dana. Bueno, orduan, martxan jarriko gare, bale? Martxan jartzeko, pentsa dut, 3 praktika itxia, bale? Orduan, lehenengoa izango da, betikoa. Osea, norbait egon bada plearen itzalditxo edo tailer baten, normalean itxendan gauza bada, da plea irudikatzia, bale? Gero, saiatuko gara, pixkat, plea irudikatzia gauza pertsonala da, orduan bakarka egin beharreko lana da, baina gero jarriko gare binaka edo launaka, zuek nahi duzuen moduan, bat 2 lau pentsadot nik itxia, IKKI metodologia, baina, bueno, zuek nausisa zari eta nahi duzuen moduan hileiki. Eta gero, aipatuko dutzuet plea indartzeko edo garatzeko gidale errotxo batzuk. Orduan, hori izango da, hemendik aurrerako lana. Lehenengo lana, zuen plea irudikatzea. Orduan, egin burumapa bat, izan leke ordenagailuan, izan leke zuen kuadernotxo, atzo jaso ginen kuadernotxo horretan, edo, ez dakit, nahi zuen hemen egin, gero borratzeko zer aukeratu, bestela, nahi duzuen moduan egin, bai? Eta nahi izan ezkero, atara argazki bat, eta Twitter kontua dauko zuenok, igo Twitterrera. Bai, pixkat, saltxa pixkat emateko. Eta hashtagka erabili, bai. Inoiz espozuein, ekarri dutzuet, adibide batzuk, bai? Baina, hau da, personala, bai? Osa, ez dauko lantzetan izan. Batzuk itxen daue olako, borobile, normalian izaten da pixkat burumapa antzera hola, edo mapa kontzeptual antzera, lainuekin, eskemak, zuen estiloan arabera irudikatu, bai? Orduan, hartuko ditugu 10 minutu. 10 minutu. Gogoratu, baliabide teknologikoak eta ez teknologikoak, jarriko ditugu, bai? Zer erabiltzen dugu ikasteko? Eta nahi baduzuen multzokatu, komunikatzeko, informatzeko, zuek nahi duzuen moduan. Eta espadakitzue, zalantza balin bauko zue, galdetu lasai eta lagunduko zuet. Bale? Venga, animo, listo? Behintzat, eskema beti hobetu leike, eta osatu. Eta osatu behar da, osatzen jarraitu behar dugu. Baina behintzat, egin dugu alako oinarri bat. Bai? Bai ala? Jesus. Bueno, orduan, oin, ingo duguna da, bakarka indogun hori, partekatu, bai? Osa, onduan dauko zuen, 2 pertsona o 4 pertsona, berdin jat, zuek erabaki. 4 beti aberazgarri xaua izaten da, baina igual luzatu leike pixkat. Jarri dutzu eta 15 minutu, zergatik. Egingo duguna da, iratxek azaldu duzkun erramintxakin, honekin, titanpazekin, kasu honetan, gure saiorako, oza, plearen saiorako, da, 2an bukatzen da, bai? Orduan, egingo dugu, zuekin dako eskema komentatu albokoarekin edo albokoekin, eta proposatu, zerrendatu, 3 hobekuntza posible. Bai? Orduan, ideia zer da? Nik indot nire eskema, igual komunikatzeko jarri ditut erraminta batzuk, baina bestiakin komentatzen, komentatu duzta, ez dakizte erramintxakin edo ez dakizte lan komunikatzen dara, eta ostras, hori oso ondo datokin deri. Orduan, hori izango litzateke zuentzat hobekuntza bat, hobekuntza posible bat. Gero beti, olako hobekuntzak proba bidie, ze danak ez da balixo da ondako, hori egisa da. Baina, igual izan leke aukera bat bestiekin partekatuz hobekuntzak proposatzeko zuen plea garatzen jarraitzeko, bai? Orduan, erabiliko dugu titanpad hobekuntza horrek idazteko, bale? Orduan, taldeka jarri eta 3 hobekuntza. Animo!
Idatzi dozue? Jesús. Ya está? Idatzi dozue, zehozer? Pitan paten. Bueno, idatzi dozue gehixenok, bueno, zehozer? Danok idatzi dozue zehozer? Ez, ba, idatzi zehozer. Komentatzen goiezen bitartian. Bueno, segire egin dezakegu gure plea hobetzeko, indartzeko, garatzeko. Orduan, hemen komentatzen duzue, aurrezagutzak kontuan hartu, gizartearen gehiengoak ez dauka kompetentzia digitala. Bueno, pixkat. Hor, letrak aldatuta, baina, bueno. Bai, egisa da, osea, plea esan dugu hasieran, ez? Plea garatzeko edo plea indartzeko behar ditugu gaitasun batzuk, eta horien artean gaitasun digitala. Orduan, kontuan hartu behar ditugu nungazen kompetentzia digital horretan aurrera itxeko, ez? Neurriz eta erreala den proiektuak planifikatu. Hori da, osea, askotan, helburua jartzen dugu, helmuga 40 kilometrora, eta ondion ez gara hasi lehenengo kilometroan. Orduan, bueno, poliki-poliki pausuak ematen hastia oso garrantzitsua da. Eta esperimentatu baino lehen, martxan jarri. Zesan nahi da honek? Zeina jarri dau? Mamu bat izan da. Zeina jarri dau? La bruja beria. Eso me queda un poco lejos. Zeina jarri dau hau? Venga, animatu, esatera. Bueno, misterios de la vida. Irakasleok sortu eta erabiltzen dugun materia guztia biltzen duen euskal sare bat. Bueno, hori izan daiteke. Ze ideia ona, Barkat? Zue jarri dozue? Ja. Bai, T-I-C-H-I-N-G. Ja. Bai. Hori... Bai, noski, bakoitzak bere. Ja, dispertsatu egiten da. Ez, argi dago. Hori da, plearen kontzeptuaren barnuan, txokortan beha atara gauza bat da, konpartitzearena, ez? Plea norberak dauka, baina, informazioa hartzen dugun moduan, partekatu, daukagu ardura bat, ez, bueltatzeko, eta, izan daiteke leku bat o espazio bat berdin da. Azkenean erraminta ez da garrantzitsuena, ez? Leku bat o danadalako bat, saretzeko guztiok hemen gaudenak, eta hemendik kanpo ziur beste pertsona pila bat dauzela, konpartitzeko prest. Oporretan egongo die, eta gu hemen gauz,
baina bai, hori oso garrantzitsua da. Bai. Eta gero gainera oso garrantzitsua da, nire ustez esan dozuena, zerbait euskalduna izan behar dela, ez? Askotan, estatu mailan eta itxen dien gauzak oso ondo dauz, baina urruti geratzen die eta bai, hor, lan asko egin behar dugu hor, hori argi dago. Hemen dana dakigu, Bai. Vale, oso ondo, oso interesgarria. Gero, Feedly eta RSS-ak, hori gero komentatuko dugu, baina bai da, aurrera pauso maila pertsonalian ja pizkat jeitsita, ez? Maila pertsonalian pauso bat emateko zera bat, aukera bat. Informatzeko, Twitter, Feedly, Nice, oso ondo, komunikatzeko WhatsApp, Facebook, Hangout, eta hemen dabiz gehiago urteten. Pizkat, atzeratutan hoien ez denporaz, gero dokumentu honei... Bai, zuzera. Gero honei forma mugotzau eta itxikotzuegu danon eskura, baina ideia da hori, norbere plea eukitzia, norbere mailan egotia, baina, beti hobetzen joatia eta horretarako buru altzau bestiei galdetu, konpartitu eta horrela ikasten dugu, ez? Eta, pizkat errepikatu ingo die pizkat gauzak, baina plea indartzeko gidalerroak, fijo, zuek ja jarrita daukozuela batzuk, baina aipatuko zuek bost gauza oso oinarrizko eta estieneriak, ojo, cuidao. David Alvarezek aipatutakoak, baina, pa que inventar la rueda cuando está inventada. Orduan, hasteko, arpidetu blogetara. Eta hau da Feedlyren ikonoa, lehen komentatu dana. Azken finean, denbora asko galtzen dugu informazioa topatzen, bai? Eta sarian, dauen informazio kantidadiaz. Orduan, oso aukera ona da, RSS jarioak jasotzeko da informazioa blogetatik eta lekuetatik niregana iristeko, erraminta bat erabiltzea, eta horren adibidea Feedly. Lehen Google Reader erabiltzen ginun, ni Google Reader hiltzanian, Feedly tepa honan, eta iruditzen jat oso erramintza potentia, eta denbora aurrezteko ideala, soberan ez daukogun gauza bat. Beste gauza bat, atzo komentauzian, maite komentauzitxun batzuk. Erabili markatzaile sozialak. Danok, edo isa danok, erabiliko dugu gure nabigatzaileetako favoritos atala, ez da? Favoritos hori gure ordenagailuan isolatuta geratu beharrean, aukera ona da, Digo bezalako plataforma batekin, edo webune batekin, gure markatzaile horrek, gure favoritos horrek, kanpora ataratzea eta danon eskura jartzea. Hori da pizkat, lehen komentatzen ginduna, ardura besteekin konpartitzeko eta pizkat danon eskura eukitzeko, ez? Twitter, pizkat, berriro gauza bera esaten, ez? Twitterra, behitu, nik, konfidentzia bat, nik Twitterrekin eukidotola amor-odio esaten dana, ez? Ze, egia da, masterra mailerako proiektua Twitterren inguruan inauen, eta bukatu nauen Twitterrez onaino, orduan itxi nauen, eta alako baten, berreskuratu nauen, ez? Eta konturatu nintzen, saturazioan ostian, konturatu nintzen, followerrek kenduta, eta benetan zentralizauta eta jende garrantzitsuai, Josi bezalako jende garrantzitsuai jarraituta, oso erramintza potentia dela. Azken finean hor jasotzen duzu informazioa pertsonen gandik. Pertsonak, supuestamente, eta nik ustot geixenok itxen dugula hori, filtro bat pasatzen dugu. Orduan, konpartitzen dugun horrek, badauka berez filtro bat, pertsona horrek erabaki du interesgarri zadan edo ez. Orduan, pertsona garrantzitsuak jarraitzen baditzuzu, azkenean oso erraza da, ez? Jarraitzen dutasun horbaitzi eta ikusten duzu pizkat, eta horrek emuten dutzu kriston informazio pila. Eta gaina materialetan adibidez. Egisa da, euskal komunidadia txikina badala, baina oso aktiboa gare. Eta irakasle askok euren lanak partekatu itzen dituzte, desinteresadamente. Ez da gongo plataforma bat, oraindik, ingo dugu lan hortan, baina hor jendia
partekatzeko prest dau, komunikatzeko, galdetzeko, erantzuten dotzue, osea, da, herriko plaza erraldoi bat, orduan, kriston aukera da informatzeko eta komunikatzeko. Eta gero, azkena da, bueno, pixkat, por los más intrépidos, o intrépidas, baldin baduko zue gogua, zuen gauzak partekatzeko, sortu blog bat. Osa, azkenean, RSS jari horietan jasotzen dugun blogetatik jasotzen dugun informazio hori, segatik ez guk sortu, ez? Osa, guk badaukagu jakintza, badauzkagu baliabideak, badaukagu gogoa, bueno, aukera bada, ez? Askotan lotxatu eta itxen gare, baina, bueno, ez dago guzetan lotxatu, osa, kontsumitu eta produzitu egin behar dugu, ekoiztu egin behar dugu. Eta heldu gara azkenengo atalera, eta pipa baten, Josi? Pipa baten. Bueno, 3 gauzatxo. Alde batetik, plea ez da erramintza bat, edo ez da tresna bat soilik. Lehen hemen komentatu dugu, batzuk esaten dugu, eske, egin dute eskema bat plean inguruan, eta tresnak die, atal bat, bueno, ez da arruntena. Zuek bilaketa egiten baduzue Googleen eta plea jartzen baduzue normalean agertzen diren eskemak danak eskema teknologikoak die. Eta bale, ondo dauz. Baina nik hemendik, gure nauen pixkat mezu bat bota gu plea baldin bada ikasteko erramintza bat, ikasteko ikuspegi bat, ez dugu bakarrik gauza teknologikoak erabiltzen ikasteko. Noski, erabiltzen ditugu eta erabili behar ditugu. Hor mundu zabal badauelako eta kriston aukera dagoelako ikasten jarraitzeko, baina ez ahaztu, ez dala bakarrik kontzeptu teknologiko bat, teknopedagogiko bat dela, bai? Plea eraiki eta elikatu egin behar da. Ez da gauza estatiko bat. Ze gaur da Twitter, baina bizarri izango da, edo etzi izango da Twitter, o ez dakit, dana dalakua. Orduan, aldatzen den enean, erramintzak aldatzen dien enean, eta dan aldatzen duen enean, gure plea be aldatu itzen da. Orduan, ondo dau, noizian behin, geratu, denbora, eta gure ikasteko baliabidei buruz hausnartzia aldatzen doieselako eta igual aukera berrizak dazelako eta ez dugu pentsatu hortaz. Orduan, eraiki eta elikatzeko hausnatu egin behar dugu. Orduan, noizian behin, ondo dator eskema berriro egin, konparatu, buru altxatu, galdetu, partekatu. Eta azkenik, ikasteko kultura digitalari buruz, esalditxo bat, edo bi, edo hiru. Egisa da, gu pertsona garela, bai? Osa, daukogu garun bat, dauzkagu gaitasun batzuk, dauzkagu habilidade batzuk, baina teknologia ulertu behar dugu, gu, ez dakit, empoderatu, hitz marabillos hori, edo gure mugak zabaltzeko aukera bat bezala. Orduan, plea lantzia, bai guk eta bai gure ikasleekin plea lantzia, eraitzen duzkuna da, pixkat, zabaltzia eta ikasteko da zen beste aukera batzuk kontuan hartzia. Orduan, ikasteko kultura digitala aberastia oso baliagarria da gizartea hobetzeko. Nik konbentzirutan hau. Osea, gure buruz, gure ikasteko baliabidei buruz eta estiloari buruz hausnartzen dugun heinean, gure ikasliekin beste jarrera bat hartzen dugu. Eta gure ikasleei baliabide gehiago ematen badotzago ikasteko, orduan mundua hobetzeko aukera gehiago dauko. Orduan, kultura digitala oso garrantzitsua da gaur egun. Eta gustatzen ez jako nahi, sentitzen dut, baina holan da. Osea, heldu da eta geratzeko dago hemen. Orduan, egin behar duguna da, baikortasunakin hartu, eta pixkat, gauza politxak eta onak itxeko erabili. Orduan, kultura digitala da partekatu, da ikasten jarraitu, da konektatu, da komunikatu da, gauza on pila bat. Orduan, hor zentratu gaitzezen eta saiatu gaitezen gauza politxak itzen, ez? Ikasten jarraitzeko. Galderak. Galderak, o komentarioak, o kritikak, o nahi dozuen guztiak.